Errastiko baserrira gerturatu gara gaurkoan, izan ere Errastiko eskola izan da Landaola sarietako proiektu sarituetako bat, eta proiektu horren sortzaileekin izango gara proiektuaren nondik norakoak ezagutzeko, eta proiektu horretan protagonista izango diren txikiekin ere izango gara. Naiara, gaurkoan ona, zeure etxera etorri gara, Errastiko baserrira, izan ere Landaola proiektuetako sarituetako bat, izan da zuena Errastiko eskola, ezta, proiektua, eta horixe ezagutzera etorri gara. Zeu zara protagonistetako bat, zeu zarelako, ez, proiektu horren sortzaileetako bat, eta, bueno, gaurkoan etorriko dira proiektu horretaz gozatzera, proiektu horretaz ikastera ere beste protagonista txiki batzuk. Naiara, zer da proiektu saritu hori? Bueno, Errastiko eskola oindala urte, iraien sortu gaben proiektua da. Gure gaben, ume txikinei eskoletan eta azaltzia, lehen sektoria gaur egun daukon garrantziaz, ez? Ikusten dugu pixkat, lehen sektoria dabilela ahultzen edo urruntzen, eta hori beste modu baten irakasteko bide bat izatia, ez? Eta sortu gaben, bizita gidatuak gaur erakutziko guena, eta gero baita unidade didaktiko ezberdinak ditugu eskoletan irakasteko. Guzti horrekin gure guena da lehen sektoria indartzia, natura be indartzia eta pixka espazioaz gozatzia, eta baita elikadura burujabetza bat sortzia eta eurak esperimentatzia. Naiara, gaurkoan aipatu duzu, etorriko direla, jolas batzuk egitera, gaurkoan zure etxera etorriko dira txiki horiek, zer da zehazki bertan egingo dutena, aurkituko dutena, eta zein helbururekin egin dituzue, jolas horiek, edo, prestatu duzuen dinamika hori. Bai, beti zatitzen dugu taldia bi zatitan, eta taldetxo bat faten da, gure aktibidadia itxera, ogisa itxera, sartzen da obradorera, eta bertan Xabikin ogisa itxen hasten diez. Eta bestiak nerekin itxen dugu kanpuen ekintza ezberdinak. Batzutan euren gustora eurak aukeratzen dituzte. Adibidez hemen dauko mai baten jarritxa izango basan moduen denda txiki bat, eta eurak hor daukie jolasteko dendari saltzaile jokuen. Gero dauko baratza. Bertan, azaltzen dutziet, sasoiko barazkixak zeintzu dien, barazkixak zetarako diezen onak, zer elikatzen gaituzten, nola janbi diezen, nolan kozinatu, pixka gainetik segun adinan arabera. Eta gero, bai beste jolas batzu dauku, mai jolas batzuk prestatuta. Eta, gaur beroen bidauenez, pixkat, ur jolas batzuk ere inditzugu orduen, umiak eurak aukeratzeko zer gure dauienein. Esango genuke Naiara, badela beraientzako ez, ikasteko modu bat jolasean eginda, ezta? Bai, hori da. Hau da, zuek dituzuen helburuero proiektu honekekin transmititu nahi dituzuen balore eta abiaraziero txikiengan ezarri nahi dituzuen horiek, beraien jolasaren bitartez ikastea, ezta? Bai, hori da, eta bakoitzak aukeratzen berak gure dagoena momentu horretan. Egia da, gaur egungo gizarteak ere baita bideratzen gaituela askotan, ez, beste kontsumismo estilo batera, lehenengo sektore alde batera ustera. Nola uste duzu dagoela, zuk Naiara, lehenengo sektorean diharduzu zuk ere lanean, gaur egun egoera hori? Uste dut, esan dututena pixka eta ahul dago, gero kontzientzia aukin bio, ez? Bertakua kontsumitu goela eta bertakua janbio goela. Eta bai hori pertsonengatik eta baita gobernutik, eta pixkat hori indartu biko zen. Gaurkoan badatoz, Kurtzogarri eskolako txikiak etorriko dira, Naiara, ez dakit zenbat ikastetxe etorriko diren proiektu honen bueltan, helburu batzuk jarri dituzuen. Eskolak deitzen duzkue eta gure agendan barruan egun batzu daukegu libre eta horreik betetzen ditugu. Ez dakit feedback izan duzun, eskolak etorri diren jada hemen, zer moduzko sentsazioak izan dituzun hemen txikiak egon direnean, zuen proiektu honen baitan? Oso pozik, bai. Azkenien umiei guzteta jakien naturan jolastia, aske egotia eta oso pozik. Eta asko guzteta jakie ogisa itxia, ze ogisa lasaitu itxentzia. Azkenien plastilina bezala da eta asko disfrutatzen da ogi masakin. Beraiek pozik bai, gustura ere bai ikasten, Naiara, pentsatzen dut zuek ere gustura bai, eta zuek ere ikasiko duzuela txikien gandik,
ezta? Claro, beti ikasten da, bai. Bizipoza mute dutu dumiak. Marta, hementxe, Landaola sarituetako proiektu bat ezagutzera etorri gara, Naiarak eman dizkigu xehetasunak eta gaurkoan zuek Kurtsobarri eskolatik etorri zarete, proiektu hori gozatzen ari zarete, txikiak protagonista, nola ikusten duzuzuk horrelako proiektu bat? Bueno, guretzat oso aberasgarria da, gainera momentu honetan ibili gara beraiekin gosari osasuntsua lantzen, eta Naiarak aukera hau ematea izan da guretzat oso aberasgarria. Ikusten dugu gelaetan janaria, gosariak ez dituztela oso osasungarri egiten, eta esan genuen, guazen bertatik bertara ezagutzera, kilometro zeroko produktuak, eta Naiarak eskaindu zigun aukera hau, eta hemen txikaz. Bertakoa, sasoiko produktuak ortuan, zelan ere egiten dan, zer hasten dan, ogia, ez? Oinarrizko elikagai bat, egunero, jaten duguna, nola egiten den ikasi ere bai, eta Naiarak aipatzen zigun, lehenengo sektore hau garrantzitsua dela bere ustez ez, eta hortxe proiektuaren helburu nagusietako bat, txikitatik ez, hezkuntza mailan ere lantzea. Hori da, askotan beraiek ohituta daude supermerkatura joaten eta bertan erostera, baino nondik datorren eta zer behar den egiteko, hemen daukagu eskuragarri, beraien hortuan, beraien etxean, beraien produktuekin. Irteera bezala planteatu duzue, oinez etorri zaretelako ona Errastiko baserrira, txikiekin zer moduzko esperientziari da izaten? Oso ondo, pixkat beldurra genuen, ze igez abedibidez egon ginen, baino 5 urtekoekin, orduan urtebete gehixau ez da, eta uste genuen gainera gaurko beruakin pixkat etorreko zirela larri, baino oso ondo etorri dira. Ez daude ohituta egia da oinezin ibiltzera, baino txapeldun batzuk bezala heldu dira, eta ikusten duzu pospozik eta gustora saltzan baitzan eurak ere. Marta, txikiek ikasi dute, gaurkoan asko guk ere bai, zeurekin eta txikiekin eta Naiararekin egonda, xehetasun guztia jasota, zuk zer ikasi duzu gaurkoan? Bueno, bertako produktuei garrantzia gero eta gehiago ematen diogula, hori horrela da, eta neu behintzet saiatzen nazela bertakoa eta kilometro zeroko produktua konsumitzen. Eta ekoizle txikiei batez ere. Hori da. Eskerrik asko Marta gurekin tartetxo hau izatearren, eta segi hortxe zure txikiekin esperientzia honetaz, proiektu honetaz gozatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.